gutxien balio egin dutena nik uste dela egunerokotasuneko parte hartzia, egunerokotasunen ez azkenean organotatik kanpo be uste dutela parte hartzia, lankidetza eta igual solidaridadea gure artean egunerokotasunekoa dela. Baina, igual egunerokotasunean azkenean lankidetza bat eukitzia eta lasaixo edo sentitzia. Zentzu honetan nik uste dute kooperatibak badakula lan egiteko, uste dute historiko batetik gatozela eta nola baite oinarrixak ondo ezarritzea dauzela esaneke, baina bai uste dut berrikuntza aldetik badakula aktualizaziorako edo biharra, nola baita gure baloriak gaur egungo biharretara egokitu, atzerik datoz nahi entzun betiko historikoa kontuan hartuta, baina egokiketan fan etorkizuneko biharretara eta gaur egungo biharretara ze bai uste dut aldaketa bat egon dela, batez azkenen gortan egartzen den aldaketa bat eta horra moldatu indigarela. Ni kooperatibak txikitatik ikusi izan ditut, azkenean nire familia dana oinatuko naiz eta Fagor eta Ulma artean ikusten dut dana gauzela zelkatuta esango geke. Orduan nire kasuan kooperatibak txikitatik ikusi ditut negozio eredu modura, nire ustez azkenean gure herrixandako oso importantea da eredu hau mantenitzea eta bultzaketia, gure herriko bizikalitatea eta bizikalitatea eta elkarkidetza edo bizikidetza bermaketako, babesteko eta hasteko.